Eta zu, 18 urtegaz hasi zinen beharren? Ba, ezkeni egon nintzen eskolan, Markinan. Da, amaitzen nagoan, 18 urtez, 5 urte egin nabazenan, da, hasi nintzen biherrin. Baina biherrin hasi nintzen, baina estudistan bugai. Da, nire motekulo nintzen Iberren, maizto ziditego. Da, ikien nabazen, Keusabilek. Estudizau de biherrin. Da, zeretan, esatzen ziren Iberren, etorri bizara esabina egiten. Esaten notzen usabai, problema barik juten nintzen. Da, holan txik, amaitu nagoan, esauztian, biherra hemendeko zu, baina esposo amaitzen ez tozu biherrik. Bai, derrigor gauza biek. Esabrien, ondo dago eikie, baina, hoxe, da, amaitu nagoan maiztezia Iberren, han segidu nagoan.